Bueno, gaurkoan, hizlari on batek bete behar dituen ezaugarriak zehaztuko ditut nire iritziz. Diskurtsoan zehar metafora planteamendu erabiliko dut, eta ia gauzak argi ulertzen dituzuen, eta espero dut baliagarri izatea. Bueno, hizlari on batek ondo abestu behar du. Bai, ondo abestu behar du. Ez ara azetan abeslari profesionala izan, ez duzu zetan abesteko ikastaro bat jaso, izan ere abesten denok ikas dezakegu, hitz egiten denok ikas dezakegu. Beraz, horretarako entrenatu egin behar gara, ezin dezakegu improvisatu, beti ere entxegu bat egon behar da aurretik. Garrantzitsuena mezua igortzea baita, eta denok gara horretarako. Abesti bat sortzerako orduan, hitzaldi bat sortzerako orduan, modan dagoen gai bat jorratu behar dugu. Izan ere, horrela, erakargarriago egingo zaio entzuleari. Hizkuntza egokian hitz egin behar dugu. Atzerriko hizkuntza batean entzuten ditugun abestiak gustatu altzaizkigu, baina beti ere errazago egingo zaigu gure kodean hitz egiten digun norbait. Entonazioa, erritmoa, melodia abestiaren hitzaldiaren funtsezko ezaugarriak dira. Gainera, erakargarriago egiten dute hitzaldia eta jangarriago. Beste alde batetik, ideiak garbi azaldu behar dira. Hau da, estribilloa ondo eta itxaskor heldu behar zaie entzulei. Honetarako, errepikapenak erabil ditzakegu. Baina beti ere, garbi utziz, zein den estribilloa, zein den ideia nagusia. Abestia ondo aurkeztu behar da. Marketing kanpaina txiki bat egin behar da hitzaldia zeurretik, baina beti ere beldurak alde batera utzita, ez dugu zertan esan behar, labur hitz egingo dut, oso simplea izangoa kontatu dediko dizuedana, ez gauzak egiak esan, baina ondo saldu, hitz egingo duzuena. Beste alde batetik, ondo hasi behar da hitzaldia, baina abesti baten derrigorrezko ezaugarri bat izan behar da, bukaera borobil bat izatea. Berriz entzungo dut, berriz entzungo nuke hizlari hau. Orduan, amaiera borobila izan behar du. Zerbait, gugan zerbait sortuko duena, hurrengo batean ere, gustora entzuteko. Hizlari batek ondo abestu behar du, baina beste alde batetik ondo dantzatu behar du ere bai. Gorputza dugu eta gure arma bakarra ez da hotza. Gorputza erabil dezakegu gure sentimentuak edo indartze guneak hobeto finkatzeko. Ez dugu esageratu behar. Dantzak ikusten ditugunean, gustatzen zaigu zerbait simplea, baina txukuna izatea. Horrelako dantza barroko bat ikusten badugu, eskuen mugimendu esageratuarekin, azkenean gure fokoa galdu egiten da. Eta jaso nahi duguna ez dugu jasotzen. Beraz, entzuleak harrapatzea da helburua, bai dantzatuz eta bai abestuz, bai hitz eginez eta bai gorputza erabiliz. Harremana finkatu behar dugu, harremana entzulearekin. Gogoz entzun gaitzaten, eta gogoz ikus ditzagun guk ere bai hizlari bezala. Izan ere, atseginagoa da, entzule, adi dauden entzuleak izatea begi aurrean, eta hori gure esku dago. Esan bezala, hizkuntza egokia, ulerkorra izan behar du, baina ahaztu gabe memorizatu egin behar dugula. Hitzaldi ezin da izakegu improvisatu, ondo dago improvisatzeko gaitasun hori izatea, baina lehen da bizi, oinarria gaiaren kontrola izan behar da. Eta horretarako ikasketa prozesu bat eraman behar da hitzaldiaren aurretik. Beste alde batetik, adibidez orain, ez nabil inoengo baliabide teknologikorik erabiltzen, zueri azalpen hau emateko. Batzuetan beharrezkoak dira, bai PowerPointak, musika, bideoak, marrazkiak, baliagarri gerta dakiguke. Baina beste alde batetik, ez dugu ahaztu behar zein den garrantzitsuena, hitza. Eta hori desbideratzen badigute, gure baliabideek alperri gadiz. Orain hor ditugu osagarri bezala. Abesti eskasa bada, jendeak ez du gustora entzungo. Jendea joan egingo da eta ez du atentzioa gugan zentratuko. Den hori gertatzen zaigu, abesti bat entzuten hasi eta ez pasaigu gustatzen, pausu eman eta ez dugu gehiago entzuten, eta gure burua badoa. Beste alde batetik abesti erakargarria egiten bazaigu, begira, eta denbora pasatu ala gehiago lotzen bagaitu, agien berriz entzuteko gogoa emango liguke. Eta are gehiago, zuek hizlari baten, hitzaldi bat entzun ostean, buruari bueltak ematen gelditzen bazarete edo, benetan interesgarri izan da, agian hizlari horren urrengo hitzaldira ere, joateko gonbite hori onartuko zenukete. Beraz, abestiaren amaiera borobila izan behar da. Eta abestiak
harrapatu egin behar gaitu. Beste alde batetik, abestiaren gaia aukeratzekoan kontuen izan behar dugun orden entzulea. Bolero eran, ez diogu 16 urteko gazte bati eskainiko. Baina, ondo aukeratu behar dugu, zein den gaia izan ere entzuleak entzuten duen enean. Esaten badu, niri hori lehenkoan kertatu zitzaidan, egia da, nik hori askotan egiten dut. Edo, hori nire ohitura bat aldatu beharko nuke. Horretara bagoaz, agian, harrapatzeko beste modu bat izan alda. Eta ez dugu besterik, oso gauza sinpleak dira. Entzulearen lekuan jartzen ikasi behar dugu, eta zer jaso nahiko genukeen ondo aukeratu. Hori izan daiteke, armetariko bat. Eta beste alde batetik esan bezala, ideiak oso garbiak izan behar dira, sintetikoak, eskema eran azaltzeko gaitasuna izan behar dugu. Beti ere, oso ondo letorkigu, adibidez, dotoretzea. Beti gustatzen zaigu gauza garbi ustea, baina puntu bat sartzen bat diogu, metaforak erabilita, musika apur bat jarrita, xasatzeko balio digun zerbait erabiltzen badugu, are errazago helduko zaien mezua. Eta igorriko dugun hori, era xamur batean helduko zaie entzulei. Eta hori izan da guztia. Espero dut ondo ulertu izana, era simple batean azalduta eta hizlari batek izan behar dituen ezaugarriak honetxek dira. Eskerrik asko.